Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Gaur, Irantzu Pastorrekin, argazkilaritzaren munduan murgilduko gara. Ba, Irantzu, ongi etorri? Mila esker. Zer modu zaude? Ongi, aitz ongi, bai. Bueno, hemen xaloa telebistan, azkenean zure tokiko telebistan, baina Iruñean grabatzen. Bai, bueno, ni Iruñan jaio nintzen, eta bai, lehenengo bi urteak hemen pasan itxun, osak, bai. Bueno, gero ere, gure hiriburua da, ez, etortzen bai, egia da. Egia da, azkenin landere moan bizigarenako lapixkoa ni lesakarra naiz, gelditzen gara labor batzutan, ez, burbuja batzutan, eta bai, baina gustora, haitz gustora. Bai, azkenen zure, nire ere, bueno, ni igual berdinazak gertatzen, ni etxaurikoa naiz, igual gertuago dago, orduan, maiz etortzen naiz Iruñera, igual lanagatik edo lagunengatik edo dena. Baina bai, igual iparraldera goza deten horiek, ez? Bai, ez, gade hor pixka, belatetik ara tematen bai. Dola. Tunela pasatu eta... Bai, bertzen mundu bai, bai. Eta pixkan konta iguzu, nor zara zu igual artearen mundua nola kokatuta, nola definitzen zara edo zer egiten duzu? Bai, ni, bueno, argazkilarian ez, erraten dut beti hola modu pixko direkian ez. Bai, egia da egin dituztela fotokazetaritza da hurbiltzen diren lanak, bertze batzuk egite ditut ez hain bertze fotokazetaritzara bideratuak. Orduan, argazkilaria orokorrean, bai. Eta argazkilaritza, azkenean, betidani gustatu izan zaizun zerbait izan da? Edo momenturen batean zure biztan deskubritutako zerbait? Nola izan zen? Artea beti gustatu izan zait eta izan dut erreztasuna, begia, sensibilidade hori ez. Bai institutotik edo irakasleak ikusten zidatela egitz bideratua hortik. Eta hortik arte derrak ikasi nuen, Bartzelonan. Eta, bueno, pixko bat arte derretan ikuste dituzu disziplina guztiak eta non sentitzen zaren gustora edo zein den pixka zure herramienta kontatu nahi duzuna kontatzeko ez, azkenean hori da artea. Eta argazkilaritza bereziki gustatu zitzaidan eta horra hasi nintzen ba esperimentatzen argazkiak egiten eta engantxatu nintzen nolabait errateko bai. Eta Bartzelona zerbaitengatik aukeratu zenuen, adibidez Bilbon ere gertuago dugu, ez, arte ederrak ikasteko bai. Aukera. Beti izan una ametsa Bartzelonara joateko, ez dakit ze ba, gero ere bai, bueno, gogori momentu batean herri txiki batetatik atera, hiri handi gago batera hori da, ez? Ere igual erreztasun gehiozo den hemen hurbilago ikasteko lagunak, klasekideak ez dakit ez. Baina nolabait beti ikusi izan dut reto bat bezala bakartasun hori sentitzea, batin horrelako egoera hasian arrotz batean ba, aurrera aterea behar izatea. Osa, olako horretak beti deitu izan diat eta horrela izan zen ailegatu nintzeli Bartzelonara ez, mundu berri bat, denak berri, osa, Kriston Unibertsitatea, eta hor moldatu behar hori, bai. Ze guai, nire berdi, oza, Bartzelonara joateko gini esan dut beti, nire ikasketak nahi dituen lan egin, unibertsitatean egin. Azkenean Edimburgo mukatu nuen, baina baita ere gustora, eh? Baina bai, eta badut horrein dikan, Bartzelonara joateko igual, pues ez hainbeste urtez, baina bai, tartetxo bat ez, behintza. Bai, badut zerroi berezia Bartzelona, bai. Gomendatzen duzu Bartzelona bizitzeko? Bai, orain egia da, ni joan nintzenetik bukatu nun artean 6 urtez egon nintzen, aldatu zela, eta gero hain gaur egun aditzen dugu ez, turismoa, guzi hori jaukera aldera nabaritzen hasi zen, eta egual hiriaren xarma ere aldatu zuen guzi horrek. Egia da Bartzelonak, eta katalanek, eta beti sentitunez konektatua, eta pixkote etxean bezala nire, eta gustatzen zait bai. Eta nola izan zen baita ere katalanez ikastea, ez? Zer, artea batzutan esaten duzuna da, tresna bat zerbait kontatzeko? Eta azkenean, bueno, zu baduzu zure hizkuntza euskera, ez? Erdera ere, osea, gaztelera edo, menperatzen duzu ere. Baina, katalana ez ere espresio hori edo deskubritzea, nolakoa izan zen? Bai, karo, zukarratu zuen bezala gu bat gu sensibilidade bat hizkuntzekin, ez? Eta ni haietu eta lehenengo gauza, apuntatu nintzen katalanez ikastera, eta gero klasean berean ere, ez da Euskal Herrian bezala hizkuntza edo bertzean katalanez da,
eta gero azterketa egin dezakezu, ba, gazteleraz, edo nahi duzun bezala, orduan, naturalidade gehiago dago alde horretatik. Ja, nahi pila eta apreziatzen nuen eta gustora sentitzen nintzen bai. Eta, gero, nola hasi zen prozesu guztia? Ez, imaginatzen dut, ez zela izan berdina, hasieratik bukerara arte igual argazkilaritza hautatze prozesu hori, ez? Izan zen momenturen bat, hola... Bai, bueno, aipatu eta garrantzitsua, nahi tokatu zitzaiten, eta, bueno, nik hogeita hamazazpi urte ditut, tokatu zitzaiten muga hori analogikotik digitalera. Hala, joa, bai, ez interesgarri. Bai, karo, ni unibertsitatean hasi nintzenik analogikoan egiten genituen argazkiak, laborategian inprimatu, igual gaur egun egiten dute gehiago, ba, bueno, teknika hori ezazteko edo... Bueno, modan dago, nahi, hori da, analogikoa. Hori da, aukera hori ez, aukera bezala, baina lehen digitaletzen aukera, eta gainera aterazen lehenengo kamera digitalak agitzaitz kalidade txarrekoa ziren, ez? Gaur egun orain di badaude hor zalantzak, baina, bueno, asko betu da, eta urtez urte pila bat aldatzen da mundu hau. Eta pixkot kanbi hori bizitu izan nun, eta gero gure irakasleak ere ja bat zuten adin bat, orduan digitala, ez, zuten borrotu zuten, ez, eta orduan borroka hori generazio berriak. Eta hortik hasi zen, bai, ukitzen genituen zianotipia, bueno, pixkot, bueno, variedade guztia, eta batez ere ikasten duzu, bueno, arte ederrak agitz irekia da ere, eta batez ere ikasten duzu, zuk zerra nahi duzun, ea baduzun zerbait errateko, eta nola espresatu nahi duzun hori, ez? Ze formakin, zergatik, galdera pila bat, niretzat hori zen, denetik interesgarri. Hortik atera nintzen, bai erabaki nuen espezializatzea, eta espezializazio bat fotokazetaritzan, bereziki urte batez, bertze eskola batean, eta gero ikusi nuen, bazegola posgrado bat, autonomanan, Bartzelonan ere bai, gerra egoeretan nola komunikatu. Bale. Apuntatu nintzen, denak kazetarian ziren denak, eta ni argazkilari bakarra, ez? Horregatik ere erratut beti bine ezela bi mundu hoien tartean. Beti interesatu izan zait, nazioartea gaztazkak zergatik, nondik sortzen dira, zein dire protagonistak eta zer den ikusten ez duguna gaztazka batean. Eta hor duen hau nintzetan, nire bai erratu nuen, jo, argazkilari bezala hori islatu nahi dut, eta igual hortik erasi ziren ere bidaiak. Bale, hor duen ikusten dudan, bueno, beti galdetzen dugu, baita ere, elkarrizketetan ea, artea, gizartearekiko konpromesu hori izan behar duen, ala ez, eh? Zure kasuan, bueno, aipatu duzunaren arabera, imagentzen dut, zure kasuan baietz. Niretzat bai, dudari gabe, eta unitzetan artea, bueno, artea agitzirekia da, ez? Baina, hitz egiten balima dugu argazkilaritzaz, argazkilaritzak fotokazetaritzaren gaiteken parte ere bai, bai dago agitz binkulatua errealidadeakin, ez? Hau pasada, eta hau da argazkia, eta hau da egia. Eta nire borroka ere hori bada, ez? Azkenean, realidadea hau dena da, inguruan pasatzen den guztia, eta argazkilari batek enkuadre bat aukeratzen du momentutik, aukeratzen ari da ere egia zer den. Edo zer den egiaren zatia erakusten ari dena munduari, ez? Eta horri aukerak eta horretan badago subjetibotasuna, orduan. Hor badago borroka hori, ez? Eta beti iruditu zaita egitzen interesgarria. Eta bai, niretzat, artea posizionamendu bat da, mundua ikusteko modu bat da, eta aldarrikapen bat da, dudari gabe bai. Badago ilustrazio oso famatu bat, ez, hor ikusten dela kamara edo nola zen marko ateratzen duen, eta ikusten da agertzen dena egunkarian, eta gero... Inguruak. Hori da, inguruan, ez? Eta ikusten da hor perspektiba, no? Nola, bai, kamerake azkenean... Horrela da, horrela da. Eta zenbat alditz entzuten dugu, ez, ateratzen da noz behin kaola konfliktoren bat, edo argazkionek sari hau irabazi du, baina egiten montajea, doi norbait ere errantzion hau egiteko, ez egiteko. Argazkilaritza beti onda hor puntu hortan, ez, edo badago argazki famatu bat Pulitzer saria ere irabazizuna, aurtxiki bat gozez ziltzen bezala eta atzan putrea duna. Bale. Gero suizidatu zen hori egintzun argazkilaria, ba horrekin mundu zia kritikatu zulako, ez? Zerratik etzenun aurra lagundu eta atzen buitre dago, baina bere lana zen laguntzea, bere laguntza argazki hori egitea zen eta hori salatzea, claro, gozetea salatzeko. Ez dakizu egin zuen ez aurretik ez gero argazkia klik hori eginta gero, ez? Baina
argazkilar hitzakin beti daude konfliktuak edo zer errana edo. Bueno, baitzare gertatzen da, artearekin orokorrean, ez? Arte oso politiko, oso soziala egiten duen jendearekiko, exigitzen dela askotan, baitare oso zintzotasun, ez dakit, euneko euneko zintzotasuna, ez? Haien, haiek espresatzen dituen horrekin, ez? Gero euneko eunean bide bat hori da, ez? Eta askotan, kala hori, baitare, bizigaren gizartean oso saia da, ez? Azkenean zu igual, saiatu zara, zure alea edo jartzen, ez? Edo, adibidez, pospertsona hori, salatze horrekin edo dena delakoarekin, baina, karo, gero, egunotasunean baitare, guzti zintzoak izatea gure ideiekin edo guk uste dugun horrekin baitare. Bai, gainera graziosoa da, ez? Hori ez diogu inorrer izigitzen eta paten. Hori da. Batean, olako zerbait egiten duenari edo, ez? Artea egiten duenari, bai, eta beste guztiei zerratik ez, zer dago hipokresia puntu bat ere, bai, bai. Bai, zaila da ez, beti mugatze hori edo. Eta gero ipaitu dituzu ere bidaiak. Zu askotan ere bidaiatu izan duzu argaziak eta ateratzeko, ez? Bai, lehenengo horrela egin un bidai politikoa nola biterrateko erakunde batekin eta bar, Kolombiara izan zen. Eierran, bueno, apuntatu nintzen erakunde batekin eta nik bazegon lista bat eta apuntatu nuen lehenengoa Bolivia. Baina gero entrevistak egin zizkiguten eta nire perfilagatik, ba ikusten ziaten ez perfil politiko bat, gatazkan interesatu eta bar, bializiaten Kolombiara. Eta hasiaren, jo, Kolombia. Eta bueno, gero maite mintu nintzen, gero bueltatu nahi ziru aldiz. Erakunde ezberdinekin ere bai, azken aldia sei hilabetez, egon nintzen bertan. Eta bertan ere argazkiak egin nituen, ba, bueno, erakunde horrek laguntzen zituen batez ere lider, nekazari liderrekin eta bar, mehatxatuak zeuden lekuetara, militarrekin konfliktoa zeuden espaziotara, makroproiektuen kontrako mobilizaziotara, antentsioa hitza handia zen, borroka armatua ere bai, eta bueno, osea, niri beti gatazke egoera horiek deitu izan diate, ez inondik inora adrenalina kontuengatik, hor ere baditut nire ez gogoetak, erran edut ikusita, bueno, fotokazera hitza mundua gerran lan egite dutenak, ni ez naiz hortan ibiltzen, eh? Baina, bueno, ere perfila gitz markatua dago, ez? Gizonezkoa, 40 urte inguru, adrenalina hori gustatzen zai, osea, gitz markatua dago, nola den, ez? Fotokazetari mitiko hori bezala. Eta batez ere hori, olako konfliktu egeratan lehen linean ez daudenak edo ikusten ez dena notizitan, ez? Berri ematen duten segundo hoietan nor dagoen atzean, ez? Ta atzean normalean emakumea dago. Gizonezkoak edo guduzelaian hiltzen direnak eta gero gizarte bat berreskuratzen, berregiten, sendatzen eta eraikitzen dutenak emakumeak dire, ez? Eta horiek guztiz ikusezina dire. Eta beti izan dut, eta pixka torra hasi zen, Kolombia, Guatemala, horrere, bueno, ematen du, hemendik ez dakigu, baina oraindik ere posgerra luzatu eta, bueno, egoera gogorrean daude. Kurdistanen ere izan nintzen, Palestinan, eta bueno, olako herrialde ezberdinetan, ba, pixkat hori, ez? Baita ere, migrazioak, refuxiatuak gai hauekin, batez ere Kurdistanen, eta gero bai, pixkat, bueno, aditu zenean, ez? Bueno, etortzari zirelik, Siriatik, eta barkuan etortzen zenak Lesbosera, eta bar, pixka bat segitu nun, joan nintzen Greziara, eta hortiz egitu nuen La Ruta de los Balkanes deitzen ziotena pixka bat Serbiara inoaz, eta bai, ba, beti izan dut horrelako grina hori islatzeko eta ezagutzeko lehenengo gauza, bai. eta bueno, argazkin bitartez hori ere erakusteko. Ezagutzera emateko bai, edo. Bai. Eta bueno, imaginatzen dut bizipen haunitz izan dituzula. Baina horretzen zara zerbait horrela asko markatu zaituen zerbait edo eta ari imaginatzen dut igual ez dela orain egin dituzun bitai horiek ez dutela zer ikusirik hasierako horiekin, ez? Imaginatzen bait ere zure zerbait uzten zenituela horrelako eta, ez? Azkenen gogorra izan behar da, ez? Eta psikologikoki baita ere. Bai, denetik ba, beldurra pasatzen duzun egoera horietakoak eta irrepilatei duzuna eta zer pentsatu emateizun hori ere bai, ez? Jo,
Hola, argazki bat irudikatzeko dena guruan ikusi gabe, ez? Adiez, bai impactatu zian Atenasen, badakizun bezala Joko Olimpikoak ospatu bai. Ziren, eta gero gelditu ziren pila bat eraikin utxeak ezertarako. Osa, ez dakit zerren zelaia, badakiz zerren, osa, olako estadioak. Eta errefuxiatuak etortzen hasi zirenik eta Grezian gelditzen hasi zirenean, bueno, hasi zen gobernua eta pixka bat espazio horietan kolokatzen errefuxiatuen kanpamenduak. Eta iritsin leku batera, horrelako ez leku horietako bat, eta bueno, bertan engainatu nun edo gizon bat errantziala, jo, pues hor badago estadio bat, beisbol edo ez dakit zer egiten zena Joko Olimpikoetan, eta hor barrenean zelaian dena dire kanpin denak errefuxiatuenak. Eta gordeka zulo batetik ezin zen, gobernuaren azelako, baina bueno, sartu ginen gordeka nolagait, eta hori ditzen dut hori, ez? Imaginatu estadio batetako eskalera horiek igotzen, hor ikusten duzu estadiotako argiak enfokatzen zelaira bezala, gerrada guztiak, utxak, eta abdien, pum, zelaian dena kanpin denda xuriak errefuxiatuz beteak, ez? Dena arresi batekin inguratua. Eta isiltasun bat, karo, horrat ere zintzen medioak joan, zintzen inoz hartu, eta izan zen, boa, osea, gaina momentu horretan, errate duzu, ze espektakulo gogorra, ez? Claro, ez dakit, pixka... Metafora bat baita ere munduak nola ere... Bai. Ez, nola gure txeko sofatik ez telebistatik ikusten dugun... Bai, bai, izan zen nola ez? Bueno, sensazionalismo bai, puntu hori edo. Bai, hola... Eta ero, jo, aukere izan genuen jeisteko kanpin den eta bereikin testigan zabiltzeko, hitz egiteko eta bar. Baina hori ez, hola, Europan, leku gorde batean, leku baten ezin zinena iritsi eta pum, espektakulo. Bai, ulertzen dut, bai. Eta bizkat hori ez ikusten zen, bai, adibidez bat hola lehenengoa bururatu zaitena, bai. Bai. Bueno, gero eskatuko ditut bidaltzeko argazkiren bat ere, hemen gero txertatzeko. Hori bialiko ez zuet, hola, ia ikusteko. Eta, claro, eta ikusteko, bai. Eta gero, claro, gero emozionalki nola ze imaginatzen dut, azkenean arteak ere badu guretik edo gure emoziotik asko, ez? Eta gero transmititze hori ere badago, ez? Jendeari. Nola kudeatzen dituzu edo beti duzu argi ze transmititu nahi duzun edo batzutan, bueno, aldatzen dijoa? Nik behin lagun batek errantzean, zara argazki gutxien egiten dituen argazkilaria. Zara batzutan ikusten zuen, esten zela argazkilaria eta esten zela pa. Yeah. Eta nik ez dut inoiz hori egin, iristen naiz, begiratzen dut, ikasten dut, ulertzen dut edo saiatzen naiz inguruan ze pasatzen ari den, eta hori eta gero erabakitzen dut hori nola kontatu hori da, ez? Edo, bueno, nik erretratuak pila maite ditut, pila gustatzen zaizkit, erretratu pila bat egite ditut, eta beti nire hurbiltze hori da, hitz egin, ezagutu, eskatu, azaldu zergatik, eta hori eta gero, baimena emate zutenek, ordun egiten dute erretratua, ez? Alde batetik, uste dutelako horrela egitea gustatuko litzakela, aldrebes ere pasatzen bazitzaidan. Gero ere, olako egoeratan, beti beldurra izan dutelako, edo agitzauto kritika handia izan dut, nerekiko, eta pixkat honetan ibiltzen diren gremio honetako pertsonekin batzutan delako desenbarko bat bezala, eta nik ez dut media hundientzat eta agentzientzat inoiz lan egin dut niretzat, nik montatzen dut reportaia eta gero mugitzen dut, publikatzen dut, baina nire gustora. Ulertzut hori ezberdina dela, erran edut bertze modura, igual presio hundia bai, dutela, bai. Argazkilari horiek, baina batzutan ikusten dire gauza ez humanoak, eta claro, niretzat hori ezin da, oso hori marra gorri bada, errespetu hori, dignidade hori gordetzea, eta egoerakin ere bai, izatea, egoera horreri fidele izatea, ez, nola bait, eta ulertza lehenengo, eta gero onartza kontradizio pia jozula, eta zutxuria zarela, eta egoa ezin duzula ulertu, eta baina beti ere humiltasun eta txikitasun horretatik bai. Eta zu diozu, zuretzako egiten duzu lan beti, eta hori hau zure lan bidea da, zure hobi bidea,
edo egiten duzu beste gauza batzuk baita ere. Bai, nik hemen jornada erdi izoa dut beste lan bat, ez dela zer ikusirik argazkilaritzakin, eta bertzea, ja, egiten dut nire proiektuak, edo gustatzen zaizkiten gauzei baiet zerraten ez, beste ez. Orduan, bai, gaur egun hori da egoera nik bertzen lan badut, eta gero ere bai, ba, ohiko kolaborazioak egiten ditut argi aldizkarian, eta gaztezulo aldizkarian hilabetero ere erretratuak egiten elkarrizketa nagusian. Eta gero hori, ba, horrelako bidai bat proiektuak egiten dituztenan, pas, egiten ditut reportajeak, eta hori ja mugitzen dut, ba, medionetan, hor, edo publikazio ezberdina, ba, pixkat, hola egiten dut lan. Eta hori zuk aukeratutakoa da? Hau da, zuk aukeratzen duzu lan finko bat izan nahi dute establea dena delakoa, eta gero hau egin nahi dut plazarragatik edo militantziagatik, edo nola... Bai, hor joe, hau nintzetan pentsatu dut, bera, hasieran zen, etzegolako bertza aukerarik, ez? Edo zaila delako argazkilari izatea eguneko egun, soldata bat ateratzea, bueno. Eta hasieran horregatik, gero denborakin, edo urte hauetan zehar, bai eskaini diate fotokazetari bezala lan egitea egunero edo posibleko nintzen horretara dedikatu. Baina gero horrek ekarri zen bertze galdera bat. Ez dut deskartatu zein, ez bukatuko duten, eh? Baina bai irekitzen dit ate bat, eta da, jo, eske niretzat argazkilaritza da zerbait aukeratua, nire proiektu eta erran nahi dioten horreri jartzen dioten erramienta eta zerbait egiten dutena pentsatuta orain, ez, agitz horrela, eta eguneroko zerbait balima da eta betetzen badizu bikain. Baina imaginatu dela, ba, prentxaurreko batera arrazkiagin. Bai, inposatua, ez zerbait ez duzuna gustoko. Hori da, eta orduan bai, izan nintzen jornada laboralean eguneko unean argazkilari, baina beteko zidan argazkilaritza mota horrek. Eske niri betetzen dian argazkilaritza neurri batean egiten dut ere, ja. Orduan, bueno, hori suertatzen bai, zaizki. Bai, ulertzen zaitut. Bai, azkenean hori da, batzutan gertatzen da, igual ez dagoelako aukerarik, ez, pentsatzen dugu, jo, pues igual hori gustatuko litzateke, baina gero, aukera dagoenean pentsatzen duzu, bai, baina ez, nire kasuan nian, antzeslea naiz baita ere, eta ze antzerki mota egiten ari naiz, hau da, claro. Egin nahi duan antzerkia, edo hau, bai, egiten dut bihotza gabe, ez, eta azkenean, batzutan, karo, zure ogibidea behartzen duzunean, zure plazerra baita ere, edo zu, zuri betetzen dizun hori, ez, zaila da, bai, ezberdintzea non hasten den, edo non bukatzen den pasio hori, eta non hasten den lana bakarrik diruagatik, edo. Hori da, bai, eta noiz ari zen arrazkia egiten, bai, arrazkia egiten, baina ez dakit zer egiten, igual ez dit betetzen horrek, ez? Bai, hor badaude galderak. Eta batzutan gertatu zaizu, lanean zaudenean, ez zure argazkilaritza lan egiten ari zarenean, ez ezberdintzea zer den aixialdia eta zer den lana. Ze azkenean hori gustoko duzun zerbait egiten ari zaren ez? Bale. Igual kalean zaude eta, ai, hau ez dakit. Ze argazki egin bai, argazki egin nahi dut, edo, ez, igual aixialdi denboran zaude edo, baina... Bai, nik ez dut inoiz deskonektatzen begira da hori. Osea, ezin dut, minio ere horrelako ara izelako, osea, egon nago porretan eta ui, nola sartzen den argia, zakezeok ez, osea, ja, txip hori dut. Eta gero, bai, egin ditut, ja, kamarakin eskuan egin ditut lanpila bat ere batzuk militantziagatik, kobratu gabe bertzak, osea, bueno, pixka eta baniko guztia, baina, bai, hau nietzetan dut, do, igual, harina zuri begira ben elkarrizketan, da, fijatzen ez, atzeko itzala noa sartzen den, osea, guztu ja dela mundua begiratzeko modu. Bai. Ezin duzun kendu zerroa, ja. Eta gero erretratuak egiten dituzula esan duzu, eta zure erretratuak egiten dituzu, edo... Ba, indo nozpait, pandemian egin un saiak era, claro, ba? Claro, pandemian, claro, ezin zinen atera galera, zer... Ja, errano, baina saiakera bat ezala, bueno, ariketa bat ezala, arrazkilari ezala, vale. Oio, kostatzen zait pila bat. Bai, eta bira, erretratuak egitea bertze pertsonez dela batea erresa, osea, jendeak, bueno, ez dakit,
denetik dago, baina igual erresiagoa da paisaiei argazki egitea, mm. bodegoiei, ez dakit ze, azkenean pertsona bati... Bai, kamara baten aurrean, ba, gero aldatzen dugu askotan, ez como... Ba. Bai, eta lotxe mate izu eskatzea, gero jendeak ere, bueno, hor objetibo asuntoak ez, baina fijatzen bazara asko egite dituzte argazkiak urrutitik zoom batekin, baina ez da berdina generatzen den hartu emana pertsona batekin erretratu bat iteko orduan, bali manago zuretik 5 metrotara edo metro batera. Claro. Eta begirada horiek eta bar nabaritzen dire, ez? Osea, batzutan erraten du jendeak, ostras, ahi zer duen retratu nahi, baina matu dela zure laguna edo erraten du zerbait. Osea, horretarako atzen behar da, ez dakit psikologia lan badana. Claro, bai, bai, definitivamente. Konektatu bertzea gustora sentitza zuek, bai, bai. Zurekin, eta bapetin irekitza, eta erratea, hau naiz ni, hau da nire begirada, hau da nire historia, ez dakit, eh? Eta, hori bada arte bat erran edut, Bai, bai, noski bai, ez konektatze hori. Bai, bai, bai. Eta neri beti gustatu izan zait hori, eta psikologia, eta ez dakit zerbait. Bino batek bere buruari argazki egiteare, super zaila iruditzen zait. Bai, egin dut nozpeait, baina, uff, ez da erreixa, eh? Horre ere zure tripak ireki behar dituz. Bai, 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 bai. Eta batzutan gure buruarekin oso kritikoak gara, ez? Bai. Eta igual, bestearekiko dugun maitasun hori, ez? Yeah. Argazki ateratzerakoan, pues igual zuk ikusten duzu bestearen vulnerabilitate hori edo ez dakit maitasun hori edo eta hori transmitutu nahi duzu gero berak eskaini ahal izateko, ez? Baina gurekin badagutzutan gara oso zorrotzak. Bai, bai eta erratuzu zer ridikuloa, ez? Hori da. Zertako ari nahi zaiten eta igual ikusten duzu argazkilan bat ekiz argazkilarina bere buruarintako argazkina erratuzu, ui, pues ze interesgarria da, ze gauza politak. Eta egia da hori, bat bere buruak indela asko zorrotza. Eta gero aipatu duzu baita ere hori, atzeko psikologia hori argazki ateratzerakoan, eta interesgarria iruditzen zait baita ere, zen niri geratu zain noz baita, osea, ez beti, baina emakumezko batek argazkiak atera dizkidanean, ez naiz berdin sentitu gizon bat izan denean. Ez, eta hau baita ere etorri zen, Maite Artajo ezagut ezagutzen duzun, bera ere argazkilaria, eta honetaz ere egin mintzatu ginen, ez? Nola batzutan, ez? Emakumeak gizona dugunean kamera atzean, ez dut gara hain eroso sentitzen, edo ezagut? Ja, bai, nabaritzen da, azkenean konexioiek ezberdinak dire normalean, eta normalean emakumeak seguroago edo, bueno, bertze modu batean, do bertze energia batek edo zainoa erran sentitzen dire emakumea denean. Zagit, bai, normalan emakumea denean, ere erranen izun dela norberaren izaera, izaera da. Bai, bai, bai. Ematen izun batzuk igual inposatzute, gero bertzatzu ja ematen izute hasieratik, venga, lasa ez aiz eta zaude relajatu eta hori nabaritzen da razketan. Ja, bai, egia da, eta gainera, jo, justo, bueno, azken urtetan egin duten proiektua Igone Marezkurrenak azetariakin batera la emakumeak, nik emakumeak retratatzea, berak, beraien bizite estigantzak biltzea, hor ikusi dut, egunero. Bai. Imaginatzen ere, berdinaga edo berdintxua gertatzen dela agian niri zai gertatu, ni txuria naizelako, baina txuri batek ez, pues, txuri ez den norbait argazkia ateratzen dionean, ez? Hor, baita ere, azkenean, egon da zapalkuntza bat, ez? Gizonak emakumea txuria, bai. Osea, ez? Eta hori azkenean, baita ere, pertsona bat, ezagit, zure intimitatearen zatitxo hori hartzen ari izunean, ez? Bai. Eta ez da, ikusten duzunean ez dagoela zure, ezagit? Bai, botera harremanak, hori da. Bai, zu gauzu kamara eta besteak igual ez du gaitasunik kamara bat izateko eskuartean. Osea, hor, pila galdera dute, galdetu nahi badiozu zure buruari, ze batzuk ere ez dute egiten. Hori da, bai. Eta gero hori gauza haunitz ere bai islatzen duzun jarrera, nola hurbiltzen zaren pertsona horrengana. Nik hor uste dut ematen direla hainbat, ez? Komponente txiki eta ikusten da bertze pertsona gustora dagoen edo ez, edo muga jartzen duen, ez? Gertatu zaizu noiz bait, film hori ez ikustea eta bueno, bertan bera ustea zuk nahi zen dituen argazki horiek ze, bueno, ikusten zen duen, pues... Bai, jarren, ez? Zorionez. Zagit, eta pasatzen bada ere interesgarra izango da, seguro, eh? Argazkilari batek irakasle izan nuna Bartzelonan errantzean.
egin bizionetan eginan dituzun argazki hobenetan ez duzu kamara eskutan izanen, ez? Ah. Osea, dire argazki mentalaiek eta batzutan egin ditut argazki mental pila bat, baina nik aukeratuta. Osea, ez nolako sentitzen zela momentua kamara ateratzeko. Errespetatu behar nula momentu horretan, ba pertsona igual negarrez hasi dela eta etzela momentua, ez? Eta hor ere badago, hor barnegatezka da demora. Bai. Bai, baina bueno, jartzea azkenean gizatasuna, ez? Hori da, borroka, hori da oinarrean eretza denbora guztian, non dagoen marra hori, ez? Ni gustora sentitzen izena eta uste dut beste ere bai. Baina gero kontrakoa ere pasa zait. Hola, kamarakin egon eta ez eskatu eta bertzeak egin mesedez, argazkia. Bai, eh? Bai. Eman edut nera aurpegia, ez? Uh-huh. Eta horrek ere mandi zer pentsatua gero, ose, bai. Claro, bai, ze interesgarria. Bai. Eta gero, bueno, aipatuzu pandemia, hau programa sortu zen COVID-aren inguruan, ez? Nola, azkenean, gehien bat, oholtza gainean artista hoiek, ez? Nola pairatu zuten, ba, hori, ba, bertan berak gelditu zirela guztiak, ez? Ikuskizun guztiak, eta bar. Baina, zure kasuan ere, ezin zinen kalera atera, ezin zinen zuen bitaiatu, eta bar, nola ateratzen zenituen argazkiak edo ze argazki laritza mota egiten zenuen? Ez nuen argazkirik egin. Egin eitxun bakarrak izan zen etxetik, balkoitik, en plan erraten nuen, zeharin ez horreri argazkiak egite, baina gero pentsatzen nuen, jo, baina igual hemen dugu suertetara karpeta hau irekitzen, oraituko naiz, jo, ez zen momentu historiko claro, bat, ere? Claro, bai, ez momentu historiko bat bizi dugu. Bai, eta balkoian aspertua, eta ezak ez ez. Eta horrela bizitu izan nun, egia da lehen aipatuten luminescentak proiektuarekin justu egin genitula, bai iritsi ginela urtarrila, otxaian egin genuen azken bidaia, eta martxoan hasi zen pandemia. Eta justo, banitxun argazki multzo pila, karo, gauza da argazkiak egitea eta gero editatzen. Bai. Ikaston lana. Orduan banu zer egina etxean ere, bai, alde hortatik, eh? Baina, bai egia da, jende pila gelitu zela etxean, zerrantzun meta orain zer. Dedikatu nintzen ere, ba, kurtso batzuk egin, bueno, dena bezala. Kurtso online, ez? Kurtso online argazkilarien hitzaldiak ikusi, bai, sortu zen horrelako argazkilariak etxean, bueno, hashtag bat edo, eta argazkilari pilo batek ematen zituzten hortik ikastaroak edo hitzaldiak, eta... Mm-hmm. Hasierako, ez? Emozio horretan eroia joan zen maldan bera. Ikuste genuen ja, demora asko pasatzen ari zela eta ja, guztiak. Bai, izatzen, bueno, hori ere dena biztitu izan genitxun eta horrek ere utzi zanen dugu reposo bat. Seguro, bai. Eta gero ikusten dut, baduzula hortik flyerren bat, uste dut, aipatu duzun proiektu horri buruz, ez? Bai, bueno, hau da, luminescenteaken nolabait liburua eta erakusketa, baina, bueno, oinarrian liburua du. Luminescenteak eta gaztela, luminiscentes. Luminescenteak dire argitasunean argia emateko gai diren izakiak. Izenburua bukaeran jarri genion, denak biltzen dire, liburuan biltzen dire emakumeen testigantza pila bat, gatazka, pobrezia, egoera zaietan bizi direnenak, eta beraien bizi historiak dire lehenengo pertsonen kontatuak eta nik argazkiak, ez? Bai, beraien inguruan saiatzen ginen elkarrizketak ez izaten leku bulego batean, ez? Izaten zen beraiekin konpartitu zalikta denbora gehien, beraien egunerokotasuna ezagutuz eta kontatzen dizkiguten beraien barren trauma guztiak, ez? Dire indarkeria ikusi ezina sufritu duten emakumeak. Ikusezina deitzen diogu, ba, batzutan, bueno, lehen ere aipatu dut, ez? Gatazka edo pobrezia egoeretan eta bar, ba, hor atzetik badaude historia pila, zapalkuntza ez ikusi pila bat eta proiektu honekin bidaiatu genuen Palestinara, hango emakume pila bat elkarrizketatu genituen, urrengo urtean joan ginen Indiara. Pixka bat, bueno, jarraituz India da emakume jaiotzeko leku okerrena, ba, horratzen zer zegoen eta bar. Joan ginen Lakota naziora, Ipar Amerikan dauden natiboekin egotera, totalmente ikusezina eta ez dena ezagutzen deus mundik. Emakumea Red Star izeneko emakumea da eta Lakota nazioko emakume bat da. Eta, bueno, Red Star segizan polita. Bai, beraiegoa dute izen Lakota, dela
zure izaeraren arabera jartzen zaizun izen bat, eta ez da jaiotzean jartzen. Ah, bale. Pixka zure izaera ikusten dutenean jartzen dizute izena. Interesgarria. Kontua da, kolonizazioa ematen denan obligatzen diete izen bai, occidental bat ere jartzea, ez? Orduan lehenengo dute izen ingles bat edo Shirley eta ero Red Star. Eta kriston esperientzia izan zen, eta gero pandemia iritsi zen, eta erran genuen, bueno, eta orain zer, etxean landu nahi genuen ere proiektua, zein darkeria ikusezin sufretzen genituen emakumeak ere Euskal Herrian, eta kutxa hori ireki genuen, eta pandemian zehar, hori gainera ezin zen ez bidaiatu, ba, Euskal Herritik ibili ginen historiok eta barbila. Bai, eta hau da pixka bat, hau liburu batean, liburu bat bihurtu zen, euskarazko bertsioa dago eta gazteleko, zeia berez nahiko potolotxoa da hola. Eta bueno, harrera agitza hitzona izaten ari da, eta erakusketa txiki bat, liburuko aukeraketa eta testigantza batzukin ere montatu genuen, eta herri ezberdinetan ibili da Euskal Herritik, da bile, oraindik, bai, bueltaka da bile, bai. Ze guai, ze interesgarria. Bai. Ba, egongo gara erne baita ere, bai. Liburua hor. Jo, Berriozarren egontzen aurreko hilabetean, justo, erakusketa, bai, eta hoen zarautzen dago, eta bai, hola ateratzen daizkigu. Bueno, eskusa hona, zarautzera joateko. Bai, bai. Eta horrekin gustora, bai, egiarran izan zen kriston empatia, ariketa, horre ere testigantza egitzaiz gogorrak entzun ditugu, emakumeak kontatu izkigute drama batzuk, igual inorrei etziotena kontatua, ez? Eta, uf, gogorra izan da, agitzi interesgarria, bai. Ba, mila esker, irantzu, ba, utziko dugu hemendik, bai, gure platoa. Bai, hau zuentzat. Hortzi, zure presentzia zegin honutzi nahi duzun? Hortzi, bertzekin batera. A ber, hau, eman igual. A ber, bantetan da, bai. Ba, perfecto. Bueno, ba, jongo gara bukatzen, ja. Bai, ba, bai, hemen, bai, bai. Pasatu bai, alintzuzke, ez dakitzen bat, ordu. Baina, urrengo galdera, ez da nire galdera. Aia, ba. Baizik, eta aurreko gonbidatuak utziteko galdera. Bale. Zerbetik joku bat egiten dugu. Eta zuk ere orain utziko duzu galdera bat urrengoarentzat. Bale. Bai? Eta galdera hau da, zein izan da bururatu zaizun azken ideia zoroa? Ostras, azken ideia zoroa. Aurdun geratzea. Hori bai dela hola bidaia kosmikoa zoroa. Pues hori izaten alda, eh? Eta, jo, hartzeren bat, azken ideia zoroa. Zakit, nik uste orduan aldianak betetzen ditula erotasun guztiak, osak... Niretzako izango litzateke, fijo! Bai, bai, bai. Bai, bai, ze hori bai izango dela, baitere beste bai, bai. Argaziak ere atreko dituzu milaka, seguro? Ja, bueno, batzote erratete gero zuritu batzotea izurio, igual ez dituzula inbertze dite, baina bai. Ez? Jatzen du bai, ez. Imaginatu da, ez. Zola izanen dut dia, gainera asian igual ezagileik ejatuko, osak... Claro, eta bideoak, ezagit bideoak ere egiten dituzun? Noz, bait egin ditut bideo txikiak ola, bai, baina batez ere argazkilaritzan saiatzen naiz. Eske batzutan dire bi gauza ezberdin. Ba, irez, edo bai, bat bai. Edo beste, zera. Claro. Erdibideko egin behar bali mauzu, ja begira ezberdin. Ja, ja, ja. Baina ni betik esatu izan naiz gurasoei. Jo, bai, ez dut argazki pila bat, txikitatik egiten ziaten argazki pila bat. Baina ez ditut bideoak, ja, eta nik badut grina jakiteko, eta nolakoan nintzen, nola mugitzen nintzen, nola hitz egiten nuen, ez? Nola zen nire izaera? Ez azkenean, ikusi ezakezu, baina diozuna, ez? Azkenean... Bai, bai, bai. Zos benga, bideoak ere, bai. Ega. Bueno, hori zure txanda. Eta apuntatu behar du. Bai, hortu zu ezabatzekoa eta klariona, hori da. Eta baduzu, bai, izan daiteke edo zen gauzari buruzkoa. Eta hurrengo gonbidatuak erantzungo. Jo, igual emar du zerret agitz filosofikoa. Ema Josu, izan ditugu baita ere oso filosofikoak izan diren galderak. Errikot, zer da egia eta zer gezurra. Bueno, vale. A ber, nor den horrengo. Perfecto, a ber, nor den. Ez nahi zoritzen. Ai.
primeran. Vale, hortxe. Ados, ba hor utziko dugu. Vale. Eta ia zer dioen, edo ez zer dioten, nik uste biratoztela horregoan. Bueno, orduan egual batek. Hori da, ez da baiatu beharko dute, igual ez zitein itzi bera. Ba, mi esker. Ba, bai, zuri, zuri, sorte hon proiektu guztietan. Eskerrik asko. Eta, bueno, jarraituko dugu, a ber, hor erne, bai. A ber, erakusketak, eta... Hori da, mi esker.